saioarekin jarraitu nahi dudan edo hementxe geratuko nintzateken. Goixoa, Gainera, giro klimatiko honekin ere, wow. Proposa, ez? 100 urte maila jaio zenetik. Eta egun honetan baita ere gizon handi bat hil zen. Bueno, hobeto esan da, handien artean handiena. 1861 hil zen bere jaiotetxean Miguel Joaquin Eleizegi, altzoko handia 43 urte zituela. Egin zioten azken neurketan 2,41 metro garai izatera heldu zen. Eta besoak horizontalean zabal-zabalan jarrizkero esku bateko atzpuntetatik besteko ertarainoko distantzia 2,42 metrokoa zuen. Ospe handia izan zuen Elizegik eta handiki ugari ezagutu zuen Europan zehar, baita garaiko Europar monarkiko zenbait ere. Miresmena inguruan piztuta, Miguel Joaquin erraldoia mutil galanta, galanta baina xamurra, morri prestua, mundua ezagutzera horrein banua. Aizue altzotik adunara. Gaur beste pertsona handi baten urte betetzea baita. Egia, 1934an jaio zen Valentzian Paco Ibáñez kantari eta musikari handia. Aita Valentziarra eta ama euskalduna adunakoa, Gerra Zibilarekin Ibáñeztarrak Frantziara joan behar izan zuten. Parisen erbesteratua, Parisko Olimpian kontzertu mitikoak eskaini zituen 1969an. Diktadorea hil arte, Pacok ezin izan zuen ez Espainiara eta ez Hego Euskal Herrira itzuli. Aizue, opari zoragarria diktadore baten eriotza zure urte betetzean, Zoriona, Paco Ibáñez handia, bihotzez. Mundua gezurra, diotzu bihotza, gezurra, bere argindarrez, negarretan mina, inorkeztu aditzen bihotza. Ez du aditzen, negarretan mina, inorkeztu aditzen bihotza. Ez du aditzen. Bagoazen beste handi baten eriotzarekin, 1685ean Zumbi dos Palmares harrapatu eta burua moztu zioten. 40 urte zituen. Zumbi dos Palmares Brasilgo ipar-ekialdeko esklabo beltzen gerlari buruzagia izan zen, Quilombo dos Palmaresko azken buruzagia izateagatik famatua. Zumbi gaur egun Brasilgo biztanleriarentzat erresistentziaren simboloa da. 1985ean bere eriotzaren data kontzientzia beltzaren eguna bezala hartu zen. Ikono bihurtu zen, ia jainkuerdi bat bere herriarentzat, eta batzuek diote zati batean gizakia dela eta zati batean Afrikar espirituek bizi dutela, orixasek. Epa! Zumbi el señor la demanda. Cuánto zumbi sin, es zumbi que manda. Zumbi el señor da guerra, zumbi el señor das demandas. Cuánto zumbi sin, es zumbi que manda. Zumbi el señor da guerra, zumbi el señor das demandas. Cuánto zumbi sin. Aizu entzun alduzu inoiz, handienak txikienak direla dioen esaera hori. Ba, egia esan, bai eta gainera ados nago. Garrantzitsuenak txikienak dira. Eta batez ere gaur aurren nazioarteko eguna baita. 1945etik ospatzen da Nazio Batuen Batzar Nagusiak halaxe aldarrikatuta. Ba, zorionak eta eskerrik asko ume guztiei. Balorei buruzko ikasgaiak eman diezazkiguketenak aurrak dira. Terata plaza naiz lagunen espedoa. Bosteko haiman ta indartxu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentua. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Zein handiak diren gure txikiak.
nor daki, agian espaziotik ikusita denok aurrak bezala ikusiko gaituzte. Egiaztatu nahi baduzu, Igo nazioarteko espazioko estaziora, mai. International Space Stationera. Yes. Bai, nazioarteko espazioko estazioaren historia 1988ko gaurko egunez hasi zen. Proton, errusiar koeteak, Saria modulua lurraren orbitan jarri zuenean. Ara begira baga orain justu gure astrofisikari handienetako baten urte betetze eguna da, Itziar Aretxagarena. Itziar Aretxaga Mendezek izar eraketa sortutako galaxia nukleo aktiboen aldarritasun optikoa izenburuko tesiarekin 1983an doktore titulua lortu zuen Madrileko Unibertsitate Autonomoan. 1000 gora galaxia aurkitu ditu Mexikoko teleskopio milimetriko handiarekin. Uin milimetrikoetarako doituta dagoen munduko irrati teleskopio handiena da. Bazorionak Itziar, zu bai, zarela galaktikoa. Badakit nola dijoa bai. Eta galaxiak aprobetxatuz, orain dator gaurko saiora gonbidatutako izarren konstelazioa, ezta? Alaxe da, Ainara Handiarena ikertzailearekin arituko gara, maskoten eragina aurrengan izeneko ikerketa egin dute, eta ea zer ondorioztatu duten. Egin txapen 3. edizioa hasi da, 7 egun, 7 galdera, 7 minutu edo gehiago edo gutxiago. Jolastu nahi duzu gurekin? Laister izango da zirkozaurre topaketa 25, eta horregatik Leire Garzia gongo da gurekin xetasun guztiak emateko. Eta gaurko efemerideak ere eman behar ditugu, frankismo eta memoria historikoaren inguruan aritzeko. Mendebaldeko Sahara eta frankismoaren biktimak jardunaldia ospatu zuten atzo Bilbon Euskal Fondoak eta Egoa Institutuak antolatuta. Maia Plisenskaiaren baimenarekin, hasi gaiteze dantzan edo zer aurrera sintonia. Imaginatu diktadore bat tutu batekin. Imaginatu aurrek gobernatutako galaxia bat. Egunon deizuela handizale, txikiok azaroak 20 ditu gaur eta osteguna da ongietorri bigarren kafera, gora txampain botilloiek. Zuekin entzuliok Mai Gorostiaga pozu egunon. Egunon guztioi, para pa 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 para pa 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 pa. Eta zuekin Goiuri Zeizarandia egunon. Egunut. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1073 du. Azaroak 20 ditu, goizak 10 eta 20 minutu izango ditu, 5 segundo barru. Gu berriz 3 gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok. Ongi etorri bigarren kafean zarete. Naiz irratian.
Gertu nahi nizun Egur Atzo de gaur potzu Horein nostalgiaz Zerua eslatu Lagun ederra izan beharra Ba, hemen txari gara Euriur entzuten, atzo gure elkarrizketa akustikoan bizaiak izan genuen, eta datorren asteko txanda hain zuzen ere, ba, Euriur kantu hau duen Ondora proiektuaren txanda izango da. Bertan, ba, Elisa eta konpainia izango ditugu gurekin, eta ba, diskoa kaleratu baino ordu batzuk lehenago, gurekin izango dira hementxe, bigarren kafean, defentsa akustikoa egiten. Oso egokia gaurko girorako eta gaurko egunerako Euriur hau. Zuri beltzeu Bazaren ateratzea Gure txatean diote egunon, nire maite duta da, ze gustora nahon antzuelako bertso eskolan asteazkenetan, oso gustora joaten gara. Ai, ze ondo. Zein da tipo hau, junda oskaiura, ze ona, ja, ja, ja. Hemen dena ikusten dute, Dena. Tipo hori nera zen gorka, eta torri da gozatzuk ekartzera, oskaiura. Lasai, gabonetan eramango dizuet zerbait iaz goiuri zeon, eta ezeizako bomboiak eraman nituen. Egia da. Zema gustatzen zaizkigun horrelako pariak. Bai, nik gaur probatu dut Rafa Gorrotxategik bere urte hurrenean, lehengoan oparitutako lima limoizko turroia. Turroi oso bat oparitu zizun? Zuri ez? Ez. Iaizi, pelikanoa. Non itzan? Zertan nahi itzan? Eta non baino zurekin egon? Baina ez da izintzen ungo juri. Ba, orduan erdian erea da. Ba, oparitu dut. Ego. Bai, jandet izan eta oparitu dut. Bueno, Rafa, arazo badaukagu. Rafa arazo badaukagu. Ba, nik konbentzituta bazenuela. Ez. Ba, gainera eski Rafa Gorrotxategiren turroiak gluten free dira. Eta badu lagun bat, ezin duena glutenik jan, eta rolako gozoak eta ba, kostata janditzakena, eta beraz, ba, ari oparitu diot. Oiuri, sentitzen dut. Bueno, ba, ez dakit, Rafa Gorrotxategi, mesedez. Egingo dugu gauza bat, nik uste, Rafak etorri barduela bigarren kafera, bere bisemeekin, 100. urte horren inguruan hitz egitera, hemen ezagutu genuen, bera eta Jose Mari Gorrotxategi konfitero handia, eta tipo maitagarria, eta uste dut bisita horretan ekarriko digutela, torri bisikatu goiuri. Jo, oxala. Oxala. Rafa Txokolategi, mesedez. Rafa Txokolategi zu jarri zenion? Rafa Txokolategi zuk jarri zenion. Ni jarri nion? Bai. Baina nahi gabe igual? Nahi gabe. Nire dislexia golpe batean? Nahi gabe jarri zenion Rafa Txokolategi, eta egia san Rafa Gorrotxategiri, Rafa Txokolategi deitza oso nahi iruditu zitzegon. Bai, nik uste dut hori egin behar dugu. Bueno, baina nik turroi izatiban nahi dudala. Rafa Txokolategiri, gonbidapena luzatzen digu ofizialki, bigarren kafera etortzeko, bera, eta nik uste bere semeak ere, bai? Eta konta dizagutela nolako izaten ari den, 100. urte hurren honen ospakizuna, bertan izan ginen Goiuri eta biok. Zer diren gauzak, nik turroi lima-limoizko tableta bat eraman nuela etxera, eta Goiurik ez, zertan zeinan Goiuri? Ba, jendeari kaso egiten, jendea zorionak, 1 urte horrelako kontuetan. Lasai, gonbidatuko ditugu eta igual sote pixkatekin etorriko da beste turri puxkaren bat. Ai, bai, mesedez. Ba, bigarren kafean izango ditugu, bai, nik uste animatuko zaizkigula Gorrotxategi gitarrak. Urte hurren honen aitzakian gauz asko daudelako kontatzeko, euren aita eta atxona, Jose Mari Gorrotxategi handiaren garaitik, haren aitaren garaitik, argizari lanetan egoten zen Rafaren atxona esango nuke, eta hortik ere, ba, Tolosan dagoen txokolatearen museo eder horretan, txokolatea soilik ez, txokolatea eta argizari erraminta lanabe soilik guztiak, antropologiaren templo txiki bat ere bada, eta beraz, asko izango dugu erekin hitz egiteko, eta gonbitea nik uste onartuko digutela. Goizeko 10:25 maite duten tartean murgildu bar dugu hementxe bigarren kafean, eta jarraituko dugu entzuten Ondora, ze udazkena kantu honek ere oso egoki dirudi gaurkorako. Hemen txatean jarraituko dugu, egunon gaztiak dio Indiokerrek, ze hotza parte hartu zituenen Gabonetako saskian.
hau ez parte hartu, Eskatzen ari zituen da. eren gabonetako saskian. Bai. Toma, promo! Nik enekin zituen gabonetako saskia zuenik, Ez egut aparte hartu. Barkatu. Gorkak beste opari badoka naiz irratikoa? Nik asteburuan goxo-goxo naiz irratiaren oparia. Espa, gaua eta gosaria Bizkaian. Du baino ja, ez? Nahikoa da, Gorka. Ba, nik ere gustora hartuko nuke sari hori. Esango nuke. Naiz enteratu ni sari hori eskaini dugunik, Kauen. Mai, zer di inauterik, ala? Ez baino, txupinaz ospakizuna. Mai inauterik konstante batean bizi da gainera. Inigo, ze gaur beroketari gabe dantza justu indezute, Ba, ez gertatzen den indioker gure kamara mugitu dela, eta konturatu naiz dantza ezin zenutela ikusi, eta orduan nik ezin dut dantza egin eta kamara batera kontrolatu, eta volumenak igo, eta ataskatu egin naiz pixka bat. Gezurtero. Aizu, Ez da horrela izan. egia berdaru, Bale. Egunon, Edita Brokosek hemendik. Gaur Goiuri, oberena, kontzentratuta baitzegon pausu eta dantzan oso ongi Goiuri. Mai, kamarak ez digutzizu ikusten dantzan ezin puntuatu. Ikusten Goiuri. Karo, ni Bai esatzen pantalla du honi. kanpo zu mugitzen, Goiuri txapeldun. Ona, Gorka, proma behar dugu saski zoragarrien zenbakiak saltzeko urtarrilean da zozketa. Tazuk, ez dezu zenbakirik hartu, Gorka, jate, bale, promo egin bai, baina inigo dako saria, kosta la kosta. Baina, kosta la kostan, kamaraz gain, astebururako espa hori zegoen. Bazeukaten, bai. Jarri ziren horre Iraia, Garate eta Gurrutxaga eskuzabal, eta pam, mopariak denentzako. Bueno, denentzako ez dakit Gorkarentzako behintzat, bai. Mai Gorostiaga, zein da zure maite duta? Ba, urduri nau. A ber, hasiko naiz. Maite dut memoria historikoa, batez ere maite dut historioen memoria. Aipatuko ez zeba. Gaurko egunean, goindala 50 urte, nire etxean, gerra zibilarekin batera, aita jun behar izan San Bartzelona urte batzuk, bueltan el Catalán deitzen ziotela, eta zeukan gordeta kaba botila bat, nola ez? Hori, ni oso txikian nintzen, baina hau kontatu diate askotan etxen. Eta ama, Frantziara eratuta jun zen, eta pasokaletik, bokuteora, eta irrintzi bat bota, Viva la República jokatu, eta botila hori ireki izan gaurko egunean. Eta gaur goizean esnatu nahi zenean, sukaldera jun naiz, eta txoko baten ikusi dut botila bat berezia kabana niri deika. Eta malkoz, entzun dut botilari, eta esan dit bereunea gaur zela. Eta ekarri dut kaba berezi hori, porque gaur nire amatan ira, eta izango balira etxen, seguro que berriro ere Viva la República irrintzi bat, eta kaba botila bat irekiko zutela, ospatzeko diktadore bat gutxio zegoela munduan. Gora gure arbasok, eta gure historioen memorioa. Ederra, mai, ederra. Zion. Memoria historikoa ipatu duzula mai, nik gerora izango dugu, Egoa institutuko irantzumendiarekin aritzeko aukera, atzu izan baitzen. Mendebaldeko Sahara eta frankismoaren biktimak izenpean oso jardunaldi interesgarria Bilboko Itsas Museumen, nik bertan parte hartzeko aukera izan nuen, hainbat legebiltzarkiderekin izandako mailingurua gidatzen, eta bada programaren atzekaldean agertzen den zita bat, Paul Ricoeur, frantziar filosofoaren zita bat, oso ederra iruditzen zaidana, eta jake memoria historikoa ipatu duzun, eta gaur horrelako efemeride batean gauden, irakurreko dizuet. Hala dio, memoria euskorra da, isilarazia izan daitekeelako. Badira anztura ez ziren isiluneak, indarkeria dira, oroitzapenaren gaineko indarkeria. Hemen txegabiltza, oizeko 10 eta 31 diren honetan, maite dutetan murgilduta, Goiuri ez izarandia, zein da zure maite duta? Begira, giro horretan mantenduko naiz. Nik gaur maite duta eskaini nahi nioke txikitan izanuen andereño bati, eta ez dut izena esango taraino lertuko duzuen zergatik. Andereño ark erakutsi zingun nor izan zen Franco. Eta gu txikia ginen, baina berak hitz egin zigun Frankoren inguruan, eta ez zegoen irakasgai horren liburuetan, baina bera ari zen beste zerbait kontatzen,
uste dut geografiarekin zerikusia zuena, eta pixka bat testu inguruan kokatzeko zentzua zuen momentu horretan, Euskal Herria aipatzea eta Franco aipatzea. Eta ziur naiz, beste irakasle asko, agian beste nire eskolan handia zen eta gela asko zauden, beste geletan agian, gai hori landu zutenean irakasleak ez zuela Franco aipatu, baina andereño honi iruditu zitzaion garrantzitsua zela Franco aipatzea eta guri erakustea. Eta orduan izan zen nik lehenengo aldiz Francoren figura ezagutu nuen aldia, esaten dizut oso txikia nintzen, ni 84koa naiz, orduan noski Franco bizirik ez dute ezagutu, eta berak kontatu zigun, eta hor piztu zitzaidan jakimina, eta pixka bat gehiago ulertzeko sen hori, eta berak ere eta aipatu zigun, eta eman zituen azalpenak oso onak, eta oso ondo, aurrei zuzendutakoak izateko. Ez dut bere izena esan nahi, ze oraindik irakaslea da, eta orain eskuin muturrak oraka ari den honetan, ez dudalako nahi inor juterik bere gana esatera umeak adoktrinatzen ari zinen, edo zertan ari zinen ikasgai honetan Franco aipatzen, etzenean historiako ikasgai bat, ezta? Beraz, ez dut bere izena aipatuko, eta pena da, ze berari eskaini nahi diot maite duta, eta orduan, tamalez ezin dut bere izena esan, baina gustatuko litzaidake. Eta berari esker, han geunden ikasleok behintzat, zerbait gehiago jakin genuen historiari buruz eta baita guri buruz, ze ezin da ulertu gaur egungo Euskal Herria Francoren figura ezagutu gabe, eta berari eskaini nahi diot maite duta, eta egun batean, esango diot aurreta mikrotik kanpo, zenbat zer sortu zuen lehenengo eztabaida hark. Nere maite dut ere kontatuko dizuet, parra egingo duzuet, baina atzoni Bilbo inguruan lanean nebilen, aipaturiko memoria historiko, frankismo eta Mendebaldeko Sahararen inguruko kongresu honetan, eta nahi gabe eta konturatzerako piraua berri bat erosi nuen. Pixkat horrela. Nola? Bai. Non da lotura? Ez dago loturarik, lagun batek idatzi zidan, Asensio, zuretzako segokia den pirago bat topatu dut, oso prezionean dago, besterik gabe, baina eskara bat egin behar dut beste pirago batena, eta haber prezioa galdetze izango nuke. Bueno, galdetu, pim pam pum, beste piragoa daukat. Hau da historia, ez dago gehiago. Oraindik ez da iritsi, baina bai. Hula dago, Juri. Iruditzen zait, ez da git. Random. Bai, baina horrela igual gaur afaria dut eta afaldut etxera joango naiz eta horrengo egunean esaten duzen, azkenean goizeko 5 arte egon nintzen taberna zuloan. Pixka bat entzeko, bat ez da egin nuen eta batean piragoa bat erosi dut. Bai, pixkat horrela. Ez zaizkit horrelakoak gertatzen, Ja, niri bai, baina orain piragoa batzuk saldu behar ditut. Abisatzen ditut entzuleak, Horrengo egunetan piragoa batzuk salgi jarriko ditut, norbaitek piragoa nahi bako balu, bigarren kafeko entzule izateagatik deskontu berezia egingo diogo. Hau da, pertsona lotxagabea. Baina entzuleok aurrera egingo dugu, maite duten tarte hau atzean utzita, hemen txatean beste maite dutik ezpalin badugu behintzat. Zuk piragoa eta nik kamara dio Gorkak, bai, alaxe da, baina jolasean jarri bar dugu segituan hemen bigarren kafean Gorka, beraz, adi egon zaitez, ze uste dut jolasa gustoko izango duzula. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Oikoa jurtu da, gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat
Zazpi egun, zazpi galdera, 7 minutu. Gai izango zarete? Horixe planteatzen digu egin txap lehiaketak. 3. edizio honetan, kultura, natura, musikagintza edo geografia bezalako gaiei buruz dugun jakintza neurtuko dugu. Gurekin jolastu nahi duzu? Biok batera esnatzean, noiz bihurtu da, maitasuna tabur. Azaroaren 20tik 26ra egingo da online lehiaketa eta xedea galaxia behera baina handiagoa. Euskaraz, ondo pasatzeko momentutxo bat sortzea. Azken edizioko final handia Durangoko azokan ospatuko da eta gu jada hanka bat landako gunean dugunez, jolastera etorri gara. Muxu bat, benetako begira da. La Rosas. Hau guztia ez dugu guk antolatu noski, Kukulaisi aisialdirako topagunea dago honen atzean eta guk gehiago jakin nahi dugu eta guk jolastu egin nahi dugu, beraz gurean da dagoeneko eneko egunon eneko. Egunon, irukote zelan zabizertik. Egunon. Ondo, nahiko ondo. Ondo antxera, neguaren iritsiera honi hola neurri hartzen eta baina gustora. Kafe ona, gonbidatu onak, jolaserako espazioa. Bueno, txon, gure nagusi gaude. Gure gonbidatua mangamotxean dago, eta gaur sekulako hotza egiten du. Hau da, hau bai dela beste galaxia baten egotea. Bueno, oine lasai nau gelatxo batean berotasunean, osea que hemen ez da hotzik, baina bai, kanpoan eguraldi txarra hotza, baina bueno, bai bazen garaia etorteko apurtxu bat, holako eguraldia, Euskal Herriko zein puntutan zaude orain txeneko? Orain deustun nabil. Deustun, oso ondo. Han ere uri ari du. Bai. Uste dut ez dagoela Euskal Herriko ere askorik oraintxe euripean ez dagoena, eta behar du, udazkena da, eta euria. Behar du. Bueno, hementxe gaude egin japen 3. edizio honekin gozatzeko, ze martxan da, abian da, nik esan dut, gaur da lehenengo eguna, eta 26 arte luzatuko da. Edizio berri bat da, galdetu nahi nizuneneko, ea zerbait aldatu den aurreko ediziotatik. Bueno, aldatu dena izan da, logikoki, hau guztia egiteko, galdera berri, sorta berria sartu dugu, eta izena emateko ere plataforma apur bat aldatu da. Zuzenean sartzen zinen eta jolasten zenun jarraian, baina orain saioa hasi behar da, gero jokatu alizateko. Horrela, ikusten dugu zenbat pertsona apuntatu diran lehiaketara, eta, gero ez dago arazorik batzutan gertatu izan da, igual nonorra apuntatu dala, eta egun batean jolastu dauela, eta hurrengo gunean beste izen batekin sartu dala, orduan, horre, egoazan olako arazotxo batzuk, baina orain ja egin dugu horrela, eta ja hori jokatu dezakegu eta ederto ganera. Nik aipatu dut asmoa badela euskaraz aritzea, euskaraz ondo pasatzea, eta gainera online, ze agian horixe behar genuen ez, eremu digitala konkistatzen joan pixkanaka. Horre azkenan guk planteatu gendun, ez? Aisialdi digitalerako zeo zerre behar gendula, azkenan ikusita orain teknologiak hartu dauen indarra, ez? Bai uste genuen gazteentzako eta horrentzako jolasen bat euskaraz egin alizateko familia artean, lagunen artean aisialdi digitala sartzen zana, beharrezkoa zala. Eta, haue planteatu gendun, eta badirudi indarra hartzen doala, eta guposik. Aipatu dut nik 7 egun, 7 galdera, ezagit kasualitatea den, edo apropos eginda dagoen, Euskal Herrian 7 lurralde garelako, edo nahi gabe gertatu den 7aren gorazarre hau. Denak deko zentzua, ez? Azkenean, iruditzen zitzaigun zenbaki polita, eta ganera hori, astebeteko iraupenarekin, 7 egun, 7, Euskal Herrian ere, apur bat hori kokatzeko, nik uste nahiko polita zala zenbaki hori hartzea, eta horregaitik egin dugu horrela. Hemen, orain, aipatu dut nik 20an hasita 26an bukatuko dela, eta ari gara gu kontatuz, hemen lehiaketa bat badagoela, jolas bat ere badela, baina, jolasa lehiaketa bihurtuta sariak ere egongo dira. Bai, noski, hori gero Durangoko azokan, behin ja txapelketa bukatzen denean,
egiten dugu lako final handi bat, eta Durangoko azokan izango da, abenduaren 5ean, arratzaldeko 6:30 8 arte, horra etorriko dira, finalera iritsi dira handanak, eta, bueno, sariak egongo dira, opariak, eta danetarik. Azkenean, bueno, hori bada gitxienekoa, ez guk nahi duguna da jendeak parte hartzea, gustora gotea, eta bueno, baina beti datorrondo, bai. Eta hasi zarete galdera hau egitea agian debekatuta egon beharko luke, baina hasi zarete hurrengo edizioan pentsatzen. Bai, azkenan gu ja bagabiz aurrera pausoak emoten, ez? Edizio hau ja badago eginda, badago sortuta, orain da bakarrik parte hartzaileek jokatzea eta ondo pasatzea, eta gu bagabiz ja badatorren ediziorako bueltak ematen, aldaketaren bat egin behar bada egiten, orain ikusiko dugu bai zelan doan edizio hau, eta gero batzen ditugun erantzun guztiekin, eta ikusita jendearen erantzun hasi izan dan, ja planteatuko dugu bai, zelan antolatu datorren ikasturterako, baina gu ja bagabiz bueltak ematen aurrera pausoak emoteko, eta gogotsu, bai. Gaur lehenengo eguna da, gaueko 12 arte izango dute parte hartzeko, ez da? Gaurko galderei erantzuteko, oraintxe jarri da martxan, eta nik webgunean sartuta sailkapena ikusi dezaket, eta sailkapenean agertzen dira izenak, eta horrela, hemen sekretu gutxi ikusi dut adibidez, LH4B gela txingudi, pentsatzen dut hemen eskolaren batean edo klaseren batean aritu direla jolasten. Bai, azkenan gu guzte bai eskoletarako eta nahiko baliagarria izan daitekela, ez? Aurren artean olako ekintza bat egiteko eta bai ikutu dugu zela eskola asko zentzurretan, azkenan aurre asko dago zelako, errez egiten dalako, gehienez 7 minutu direlako, ziko esan duzun bezala, eta talde lana ere sustatzeko eta euskeraz olako jolasak egiteko, guk uste garrantzitsua dela eta oso interesgarria. Eta egia esan, erantzun hona auki dugu eskolen partetik, eta baitu. Hasi badira ja txinguditik martxan, oso ondo. Irakasleek eta hezkuntza komunitateak, hezitzaileek, hezkuntza formaleko eta ez formalekoek ere, beraiek ere gogoz hartuko dute horrelako ekimen bat, ezta? Interesa erakusten dute? Bai, dinotzut, azkenean, kukulaizi barruan gu badeko guz hainbat elkarte Euskal Herri mailan, eta gure bazkide edo elkarte hauekin berba egin dugu, eta haien herrietatik ere zabaldu daurie, eta erantzuna nahiko nahi izan da, egia esan interesa piztu da, eta horrek ere ematen dio lehiaketari, zabalkunde bat hartzeko aukera hori, eta gero bai, saretze bat, azkenean Euskal Herriko txoko ezberdinetatik danak parte hartzen badaurie, horrek ere ematen dio proiektuari eta ekimen honi, saretze bat Euskal Herri mailan, jolas berdinarekiko, eta gero Durangoko azokan, danak elkar bildu daitezkena, ez? Webgune ikusten ari naiz, eta hori ikusten dut jolastu jartzen duela, baina inigo orain ari naiz konturatzen, ez dugula izenik eman? Nola ez dugula izenik eman? Ez dugu izenik eman. Garaiz hauzia izena emateko, Bai, ui, ze justo. Orduan, aiza zeiritze zaizue jolasten badugu. Oso ondo. Lehenengo eguna, ongitorri bigarren kafea. Prest daude lehiaketa hasteko? Ui, prest daudete? Bai, hasi emango dugu. Venga. Hasi. Pozik nago esaldiaren antonimoa da, eta aukerak dira. Goibel nago, goze nago, pozten naiz, hemen nago. A ber, nire kasuan goze nago. Hori da, pozik egotaren kontrakoa da gozea sentitzen dudanean, baina goibel nago, da antonimoa. Oso ondo, kirolari urnietarra, eta argazki ikusten dugu, aizkora eta txapela buruan. Nerea Arruti, Ane Agirre, Amalur Arbelaitz, edota Jone Urbieta. Nik esango nuke Nerea Arruti dela, Nik ere Nerea Arruti esango nuke, bai. Venga, bota. Venga, urrengoa. Hauetako zeintzuk dira hiriburuak. Eta dauzkagu, olako set batean, Maule Lextarre, Baiona, eta Donibane Garazi, Portugalete Santurtzi eta Lekeitio, Leitza Lizarra eta Elizondo, Lasarte Horia, Eibar eta Zarautz. Gauza bat esan behar dizuet, uste dut Leitzakoek pentsatzen dutela, hiriburu direla, Bai, baina ustean geratzen dela. Eibartarren batek ere ustuz pentsatuko lukela. Maule Lextarre, Baiona eta Donibane Garazi bozkatuko ditugu. Zein da Euskal Ardi arraza bat? Latxa, Merina, Mantxegoa, Suffolk. Guk Suffolk musika maite dugu, baina... Zein da Arabako mugen barruan dagoen udalerri Bizkaitarra? Arabako mugen barruan dagoen udalerri Bizkaitarra. Amurrio,
Orduña, Laudio edo eta Burgelu. Ba, nik gauzat esango dizuet. Ni duela ezain beste egon nintzen Laudion eta ikusi nituen Atletikeko bandera asko. Ez dakit horrek zerbait esan nahi duen. Nik uste Orduña dela, ez? Ostras, hau zaila da, Zan. Zeingo dugu jori, zuk aukeratu. Baina galdera zer da? Zein da, Arabako mugen barruan dagoen, Bai. udalerri bizkaitarra. Bai, ez, Laudio arabarra da. Hori da. Bai, eta Orduña da udalerri bizkaitarra. Bai. Nola du izena pertsone honek irabazi arte telesaian, ostras, hemen harrapatu baituzte. Eunate, Lili eta Dainoa, nik Eunate esango nuke. Ez daukat ideiarik ere. Deiaren komunidad, txingudi DBH. Eunate, Ainoa, Lili... Ez daukat ideiarik ere, ez dine batzuk aukeratu. Mai, zuk aukeratu. Ez dut ikusten, esango nukela... Lili. Venga, Lili. Lili. Zein letra falta da irakurren ari naiz liburua oso interesgarria da esaldi honetan. TZ, irakurtzen ari naiz. Ba, zer esan dizuet? Denak asmatu ditugula. Lili zen? Lili zen. Ona, Mai. Intuizioa. Bueno, Zorionak, ez ondo. Ikusi duzu ez da, oso... galdera interesgarriak direla, denetarik dagoela, badagoela geografia, badagoela kultura, badagoela, bueno, ez dakit, denetarik dagoela, eta azkar batean erantzuteko aukera izango duzuela, beraz, gure entzuleak ere animatzen ditugu parte hartzera, ez da eneko? Bai, eta bueno, iake lehenengo gunean parte hartu duzuen, oin bakarrik falta jatzu ez beste 6 egun, Osea, que... Venga, egunero egingo dugu. Adio gongo naz, aberre egiten duzuen edo, Bai, egingo dugu. Bueno, ez gauza, galdera batzuekin ondo, baino bihar berriro jolestu eta galdetzen badigute, irabazi arteko beste pertsonairen bat, edo goazeneko pertsonairen bat. Orduan, komodin dela llamada egingo dugu, deiaren komodina, eta Mairi deituko dugu. Mai, non daude, aizu barkatu bida, hau da galdera, eta... Egia da, zazuk Eunate esan duzu. Bueno, aizu, dazuk baterez. Zaben, aizuko esan dezu Eunate. Baina, bueno, horrek ere ematen dio, ez? Azkenan lagun artean edo familia artean egitearekin, bakoitzak igual badauka esparru bat kontrolatzen dauena gehiago eta beste bateko beste bat, orduan, ondo dago. Eta ikasteko ere, ja badakizuen ordan Lili. Hori da, orain badakigu norden Lili zarantzarik gabe oso ondo. Eta horixe, besterik gabe, gure entzuleak gonbidatu, egintxapen sartu, egintxap.eusen sartu, eta bertan agertzeko gauza bat esango dizuet. Hala ere, sailkapenean ez gaude lehenengoak, Pentsatzen dut azkarra erantzun dutelako. Denbora bat. Hori da, kontuan hartu behar da denbora. 7 minutu dauz gehienez, baina, alik eta harinen egiten bada, eta erantzun guztiak ondo asmatzen badira, puntuazio bea lortzen da, bai. Horixe, besterik ez, horixe gure proposamena gure entzulentzako, egintxapen edizio berri honetan parte ardezaten, eta gure eskerrik beroenak eneko gurekin tartetxo hau hartzegatik. Eskerrik asko zeuei, eta hori ikusiko gara Durangon. Hori da, zainu asko. Venga, agur. Goizeko 10 eta 50 minutu puntuan ditugu entzuleok, segituan gai gehiagoren bila egingo dugu salto, memoria historikoa Mendebaldeko Sahara eta frankismoa jarri bat ditugu ekuazio berean. Galuta gaude lorerik gabe Galuta gaude Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. كلمتني نجمة بوليساريو جاوبتني نجمة بوليساريو وقالت لي على الحرية جاي
nahi dizut kantu hau kantatu. Entzuleok, joan den astean aritu ginen zuekin eta aritu ginen gaurko gure gonbidatuarekin, zetorrelako azaroaren 19an, jardunaldi eder eta interesgarri bat, ahanzturaren kontra el olvido, frankismoaren biktimak eta Mendebaldeko Sahara. Euskal Fondoak eta Egoa Institutuak antolatuta, atzo Itsas Museumen jardunaldi mardul, interesgarri, unkigarri, eta ederra ospatu zuten, nik lehen ere aipatu dizuet sarreran, egitasmo honen parte izateko aukera eta plazera ere izan nuela, eta egia esan, denerako eman zuen jardunaldiak hasteko eta behin, Abdeslam Omarren liburua aurkezteko eta honen inguruan luze eta zabal aritzeko, baina hortik aurrera, bai justizia eta memoriaren ikuspegitik, bai biktimen isilarazitako ahotsen memoriatik eta baita legebiltzarkide eta politikarien arduratik aritzeko, hausnartzeko eta Saharar herriaren eta frankismoaren memoria historikoaren biktima frankista hoien nolabaiteko justizia eta erreparazio ariketa batean murgildu ziren bai bertaratutako Saharar, Euskal Herritar eta bestelakoak, Espainiar estatutik ere etorritakoak bazirelako, eta baita streaming bitartez ekitaldi hau jarraitu zutenak. Eta guk Egoa Institutuko Irantzu Mendia azkue gurean izan genuen lehengo astean, eta gaur ere beste ekimen batera bidean dabilela lapurtuko dizkigu minutu batzuk Irantzu Mendia, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko, bai. Bueno, lehenik eta behin, zorionak, atzu ere zoriondu zintuztedan, uste dut, zorion mezu asko jasotzen dituztela atzokoan, ze nolabait materializatu zen, gauzatu zen, momentu batean, bururatutako ekimen potolo bat, alako ekuazio berean, sartu behar ziren frankismoaren biktimak, eta Mendebaldeko Sahara, eta haundi xamar pentsatu eta haundi xamar gauzatu zen uten atzokoa. Bai, hala da, betu arreta handiz, mimo handiz, eta gogoz ekin genion honen antolaketari, eta modu paraleloan Abdeslam Omarrek ere berea egin zuen liburuaren liburua prest egotearren, atzoko jarduna. Eta hala izan zen, eta esan duzun bezala oso jardunaldi mardula eta osoa irten zitzaigun, eta esan dezakegu ere, nobedade handikoa litzateken bat, hain zuzen ez delako hain ohikoa frankismoaren biktimetaz hitz egiten dugunean, Saharar herria oroitzea ere. Orduan, hain zuzen horrexegatik, apropos, izenburua izan zen, ahanzturaren kontrako mugimendua edo ekitaldia egitea, Eta frankismoa eta post-frankismoaren biktimak ere izan diren Saharar herriko kideak berton izatea, entzutea, Euskal biktimen kolektiboekin ere solasaldia elkartrukea izatea, ikustea honelako liburuekin zeintzuen bidez dokumentatzen diren giza eskubideen urraketa larriak, ze bide judiziala izan dezakete, ze paper ere Saharar herriaren memoria eraikitze, berreskuratze horretan eta erreparazioan ere, ze bide izan dezaken, honetaz guztiaz hausnartzen ibili ginen, akademiatik eta aspektu juridikoak lantzen dituzten pertsonen eskutik eta biktimen eskutik nola ere, hori guztia egon ginen ikusten elkarrekin. Biktimak aipatu dituzu eta baita nolabait Euskal Herriaren eta Mendebaldeko Sahararen arteko loturak, ze bigarren mailinguru horretan bazkalostean Josu Ibargutxi frankismoko krimenen aurkako kereiaren Euskal Plataformako kidea eta Nerea Martinez Martxoak 3 elkarteko kidea aritu ziren, Nor eta Elmami Brahim Ahmed Salemekin eta baita Judeik Ahmed Lemadelekin, eta Judeiken kasuan gogoan dute nola azaldu zuen, haren aitaren argazki bakarra, bere Espainiar pasaportean zegoela. Eta honek irudikatzen duela, ze puntutaraino Espainiar estatuak ardura zuzena duen kolonialismo jarduera horretan Mendebaldeko Sahararengan izan zuen jarreran. Nahiko ikonikoa izan zela momentu hori.
Bai, momentu berezi bati, unkigarri bati egiten diozu referentzia, eta hala da, judizia pertsona bat ez duena, bere aita ezagutu, behartutako desagerpen baten biktima izan zelako, hain zuzenean, kolonizazio garaian, eta polizia territoriala zen momentu horretan, bahituta da ezagertarazia izan zelako. Eta ondo dinozu, berak azaldu zuen, eskutan zuela bere aitaren Espainiar pasaportean, non eta berataz geratzen zaien argazki bakarra mantendu dezaketen. Eta bai, horrek, eta beste gertaera batzuek ere, frogatzen dute, nolatan Espainiar estatuak izan zituen erantzunkizunak, eta erantzukizun horiek ez dira bakarrik historikoak, kolonizazioaren baitan menperatze subordinazio ustiatze, prozesu horien erantzule delako, baizik eta zuzenean erantzunkizun judizialak ere dituela gogoratu beharko genuke. Orduan, zentzu horretan euskal biktimetara eta kolektiboetara ere hurbilduz, berton egin diren ekimenak eta zabaldu diren bideak nolabait aurkeztu ziren atzo, bai Martxoak 3 elkartearen eskutik, eta esan duzun bezala frankismoaren krimenen kontrako euskal plataformaren bozeramaile den Ibargutxiren eskutik, haurek esplikatu zuten beraiek egindako bidea, eta interesgarria oso izan zen, nola plantean zen zituzten ideiak, elkartzeko, elkarbanatzeko, trukatzeko esperientziak, eta Saharar herriko biktimen kolektiboekin. Eta zentzu horretan, zailtasun, baina zango nuke atzokoak ere impultso bat, animo bat, eta resistentziarako grina baten renovazio bat ere utzi zuela. Oso interesgarria zer horrek zuzendu zenuen bigarren maila hau, isilarazitako ahotsen eta biktimen maila hau, baina zinez interesgarria ere, Laura Kasiei eskazetari eta idazleak idatu zuen pixkat ikuspegi juridikoaren, maila hori, Carlos Beristain, Gemma Arbezu, zein baino zein interesgarria guaritu ziren, eta uste dut, oinarrizko gako batzuk eman zizkigutela, eta batez ere, nik geratu nintzen kontzeptu batekin ez, eta bide juridiko honetan, emaitza bera baino bidea, mugarri txiki hoiek, zein garrantzitsuak diren, eta nola, naiz eta lorpen osoak askotan ikusten ez ditugun, lorpen partzial txiki hoiek ere sortzen duten, ez, olako narratiba juridiko bat. Bai. Lehenik eta Laura Kasiei kazetariak maizutasunez eraman zuen maila, eta egia da, adibidez, Gemma Arbezu juristaren ekarpenek ere argitu zigutela alde batetik, guztiz aplikagarria litzatekela memoria demokratikoaren 2022ko legea, Saharar herriaren kasurako, esplikatu zigun nola ezin izan zen modu esplizitu batean Saharar herriaren sufrimendua, eta jasotako frankismo garaian jasotako krimenak modu esplizituan ere agertzea legean, baina horrek ez duela kentzen ondo interpretatuz lege hori eta preambulitik hasita, gauzak aurreratu egin ahal izateko lege hau eskutan dugula. Eta bestetik esaten duzun moduan azaldu zituen ere, zen punturaino diren limitanteak, hain gogorrak, hain forteak, bide judiziala jarraitu ahal izateko, baina bidean lorpen txiki batzuk ere eskuratzen direla, lortzen direla. Eta horietako bi, aipatu ziren, bi auto, Audientzia Nazionalaren 2014ko eta 2015ko bi auto, posible izan zirenak giza eskubideen arloan egindako ikerketengatik. Eta hor, ukaezinak diren krimenak frogatu ahal izan zirelako. Orduan, esan bezala, zailtasun, juristen ikuspuntutik,
posibilitateak daude aurrera pausuak emateko honekin guztiarekin, faltako litzatekena da, nola ez, eta beti bezala borondate politikoa, funtzionarioak. Bueno, hirugarren maila begirare jarriko gara, ordezkari politikoak, legebiltzarreko ordezkariak bertan, aipatu berra dago atzo ere azaldu genuen, bueno, alderdi sozialista eta alderdi popularrak ez zutela ordezkaritzarik izan, baina bai EH Bilduk, Diana Urrea legebiltzarkidearekin, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Mikel Arrobarrena legebiltzarkidearekin, eta baita Sumar taldeak, bere talde parlamentarioko kide den Alba Garziarekin. Eta esango nuke irantzu, niri egokitu zitzaidan mai hori dinamizatzea, eskuzabal eta guzti egon zirela ordezkari politikoak. Nolabait lotuago egon zitezkela, baina bueno, lortu genuela, ez? Zertzela da batzuk agertzea, euren artean ikamika txikiren bat sortzea, eta konpromiso batzuk hartzea, Saharar herriaren eta memoria historikoaren eskakizun honetan, ez? Bai, egokitu zitzaizun mai zail baten egotea, eta primeran ere aritu zinen horretan. Bueno, esatokea daukat, gu Euskal Parlamentuan dauden talde ezberdinak gonbidatuta genituela espalditxo, baina ezkenean, hiru talde bakarrik azaldu zirela, eta tamalez, somatu genuen utxune hori, ez? Eta uste dut, sintomatikoa ere badela, nola bait, ez zegoela pleno bat egon hortxe, ez? Eta, bueno, egon zirenen artean, baizu zintzotasuna eskatu zenien, eta nik uste, nahiko zintzotasunez, ere, bueno, aritu izan zirela. Alde batetik, ulertzen, Euskal Herriko gizarte zibilean dagoen elkartasun olatu historikoa Saharar herriarekiko, mugi arazi behar dituela politikariak eta instituzionaladen akzioa hori mugitu behar duela, ez? Eta zentzu horretan berreztu zuten, ez? Beren konpromisua. Baina, bueno, interesgarria ere nolabe guztiak onartu zituztela, zeintzuk dituzten zailtasunak, baina ere onartzen dutela gauza bat, Frente Polisarioa badala Saharar herriaren autoritatea eta representante legitimoa, ze ideia hori ere zenbaitzuek urratu nahi dute, beraz legitimitate hori eman zioten, eta handik aurrera Saharar herriak momentu hori erabakitzen, eta erabakiko dituztenak haien borrokabideak zintzu diran, ez? Planteatzerako orduan, babesa emango lieketela, ez? Honelakoak entzun genituen atzo, eta, bueno, igual ezin izan genituen beste batzuk entzun, baina, bueno, osoa izan zen mai hori, eta interesgarria, eta berton zeuden Saharar kidentzako ere baliotsua. Irantzu ez izugu denbora gehiagorik lapurtuko, 11:05 dira, badakite beste eginkizun eta konpromezu batzuk dituzula gaurko goizean zehar. Mila esker, zorionak berriro, bai Egoa Institutuari eta baita Euskal Fondoari, jardunaldi honen antolakuntzagatik, jardunaldiaren arrakastagatik, eta jarraituko dugu harremanetan eta jarraituko dugu lanean Saharar herriaren alde. Hori da, eskerrik asko berriro espazioa ematearren. Zaindu, esker. Iker Lauroba Fariba Seijan eta Esti Marquez kantuan Sahara alaxi izena du Unai Gaztelumendiren hitzak dituen kantu honek. Unaiak edo Beñatenak? Beñatenak izango dira. Uste dut Beñatenak. Beñat Gaztelumendiren hitzak dituen kantu honek, eta kantua amaituta, guk minutu batutako atzerapenarekin, baina badaukagu, dagoeneko azken ordukoaren bila salto egiteko garaia, eta Itxaso Leon Lankidea Bilboko estudioetan dugu. Itxaso, egunon?
Kaixo egunon, kontatu behar dugu Guardia Zibileko agente bat behin-behinean espetxeratzeko agindu duela epaileak. Igandean atxilotu zuten Bilboko portuaren barruan 120 kilogramo kokaina zeramatzalako patrulla autoan. Elkorreo egunkariak aurreratutako informazioaren arabera, Institutu Armatuko agenteak lankida ikertzen ari ziren narkotrafikoarekin zerikusia zuelakoan, fiskaltzaren eta mugen arloan lan egiten zuen aduanetan eta mugako pasabideetan segurtasuna bermatzen. Guardia Zibileko iturriek eferi baieztatu diotenez, agente hori igandean atxilotu zuten patrulla autoan 120 kilogramo kokaina zeramatzala oraindik zabalik dagoen operazio baten baitan. Atxilotua epailearen esku utzi ondoren espetxeratzeko agindu zuten prebentzioz. Eta Bizkaian geratuko gara hain zuzen aipatzeko Barakaldon Lasesarreko kiroldegian sute handi bat izan dela eta ondorioz alarma piztu eta instalazioak hustu behar izan dituztela. Sua asteazken arratsaldeko 7:00 piztu zen, orain izan dugu horren berri, eta Bizkaiko Aldundiko suhiltzaileak bertaratu ziren. Sare sozialetan zabaldutako irudiek sugarrak eta kalte larriak erakusten dituzte trenbidera ematen duten armailetako fatxadan. Esan behar ez dela inor zauritu sutean, baina kiroldegia itxita egongo dela ostegun honetan zehar. Ez beharra gertatu zenunean esparrua irekita zegoen kirolariak ere zeudelarik bai kantxetan, bai udaligeri lekuetan eta gainera etxabeetan etxerik gabeko pertsonentzako udal aterpetxea dago. Handik ordu betera sugarrak itzalita zeuden eta eraikinaren zati bat zigilatuta. Eta gogorekarriko dugu ere ostegun goiz honetan jaso dugun beste albiste bat, Nafarroako torturatuen sareak eta egiari zorrek osatzen duten egiaren garaia da dinamikak jakinarazi duenez, torturatutako beste 7 pertsona ofizialki aitortuak izan dira. 84 pertsona diraia da, orain arte indarkeria politikoaren biktima bezala aitortutakoak. Dinamikatik azpimarratu dute errekonozimendu eta erreparazio batzordeak ofizialki aitorturiko 7 pertsonak torturak jasateagatik aitortu direla giza eskubideen urraketen biktima modura eta Franco diktadorearen heriotzatik 50 urte betetzen diren honetan argi geratzen ari dela torturaren aplikazioa diktaduraren edo trantsizioaren testuingurua gainditzen duen giza eskubideen urraketa larria dela. Eta azkenik Nafarroan estatuaren indarkeria politika jasan duten pertsona guztiak animatu dituzte aitortza eskaerak aurkeztera 2027ko uztailera arte egongo da epea zabalik. Hementxe utziko dugu, hauek eta gehiago kontatuko dizkizuegu 12:00 aurrera. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta esan da bezala 12:00 informazio gehiago hementxe Naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bostekoa eman ta indartxo sentitzen aiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat. Gaur aurren nazioarteko eguna da, eta baita Francoren heriotzaren 50. urteurrena ere. Saiatu naiz bi gauza hauek uztartzen. Eta askok pentsatuko dute, ez du lan erraza hartu, gauza hain eder bat beste hain itxusi batekin hastea, baina lortu dut. Topatu dut lotura, eta loturaren emaitzak hau bete hortz utziko zaituzte. Aurrak, gehi Franco, berdin, zirkoa. Entzun hau, apaiz gorri batek, 60ko hamarkadaren hasieran diktadura frankista betean, komunitate bitxi bat sortu zuen Ourense kanpokaldean Galizian. Berezitasuna aurrak zirela gobernatzen zutenak. Mutikoen hiria izena zuen. Gainerako herrietan Frankok agintzen zuen, eta hemen aurrek. Bozketak egiten zituzten, beraien legeak zituzten, baita bere dirua ere. Hiriak 1.000 metro karratu zituen eta leku autogestionatua zen. Bertan, paisak, aurrumezurtzak, errefuxiatuak eta gizarte bazterketa jasateko arriskuan zeuden munduko toki guztitako aurrak hartzen zituen. Era berean, hiriak ez zuen eskola bat bakarrik. Bazuen udaletxea, ospitalea, bankua, taberna, supermerkatua, gasolindegia, kapera musulman bat, eta baita beraien telebistakate propioa ere. Hiri paregabea zen, baina zalantzari gabe, leku honetan beste guztiaren gainetik zerbait nabarmendu bazen, haren zirkua izan zen.
Espainiar estatuko lehenengo zirko eskola sortu zuten aurren komunitate hartan, eta gero mundutik bideiatu zuten zirko emanaldiak eskaintzan. Eta beraz, guk ere ez dugulako Frankok geu gobernatzerik nahi, zirkora joan nahi dugu. Zurekin denok izango gara baloreak. Bat, bi, bat. Eta horrela nola ez, aprobetxatuko dugu ZKZ topaketen 8. edizioa ezagutzeko. Izan ere, hementxe daukagu gurekin kafea hartzeko prest Leire Gartzia. Egunon, Leire? Egunon. Zuk uste duzu Frankori aurre egiteko modurik onena zirkoa dela? Bueno, izan alda. Iruditu zait historia zoragarria, umeak, eta Galizian herri txiki batean, zirkoa, ez dut gehiegi aztertu ze gero begiratu beharko litzake gero ume hoiek eta zirkoan, eta ea esplotatuta zeuden ala ez, baina historia politia iruditu zait, orkesteko hementxe zirko zaurrek antolatu duen, ZKZ topaketen 8. edizioa, ze hementxe badator programazio mardularekin, eta prestakuntza tailerrekin, eta zirku gala handi batekin, eta gauza pila bat daude antolatuta, eta guk ezagutu nahi dugu barrutik nolakoa den proiektu honen antolakuntza. Leire, hemen gauza asko daude, eta hemen ordu asko sartu behar dira. Ordu asko sartu behar dira, gainera gu talde txiki bat gara, eta dana guk antolatzen dugu. Horrezegatik da zaila aurrera ateratzea, baina ere izugarria azkenean gu zirkua maite dugu, eta zirkua aurrera ateratzeko horrelako proiektuak egin behar dira. Bueno, txikia taldea, porque zikozaurre oso handia da, eta referente hutsa Euskal Herrin, eta zoriontzekoa gainera, ez bain tanzerka saria Bilbo, Logroño eta Santanderren egiten den ekimenarekin, ardatzak ikuskizuna saritua Leioan, zorionak, ez dakit, jakin zazuela, gu jarraitzen dugu zuen trajektoria eta zoriontzekoa da. Eskerrik asko, egia da gauza asko egiten ditugula. Azkenean guk ez gara bakarrik zirku eskola bat, gainera ikuskizunak ditugu, ekimen asko egiten ditugu beste hainbat lekuekin edo beste hainbat hirigunekin, horrezegatik azkenean gauza asko egiten ditugu, eta horrezegatik zirko zaurre edatu egin da azkenengo 10 urteetan. Baina, gure taldea edo guk hemen lan egiten dugun pertsonak, 4 gara eta 4 aurrera ateratzen ditugu gauza guzti hauek. Eta 8. edizioa, zirko zaurre topaketa honena, abenduan, asko aldatu da lehenengo ediziotik. Bai, izugarri. Ze azkenean guk sortu genuen ekitaldi hau edo jaialdi hau zirkua ezagutzeko. Lehenengo ideia zen gure lekuan, zirko zaurregunean egitea eta hor edatzea zirkuaren mundua, baina azkenean txikia geratu zen eta edatu ginen. Hasieran egin genuen bakarrik Bilbon eta aurtengo edizioan erabaki dugu beste udalerri batzuetara eramatea, ze azkenean nahi dugu jende gehiago etortzea eta jende gehiago zirkua ezagutzea edo behintzat gaur egungo zirkua berre ikustea. Formakutza izan duzue beti ardatzan denetako bat, urtean zehar ikastarok daude, taldek, eta baita antolatzen duzu horrelako intensibok, edo ikastaro trinkok eta batez topaketan, abenduak 6, 7 eta 8, kondensatzen dira lau ikastaro zoragarrik, naiz profesionalentzako, naiz amateurrentzako, edo hasi berrientzako, eta izugarrizko apostua. Hori da, guretzat oso garrantzitsua da jendea ere zirkua egiteak. Ez bakarrik ikustea, baizik eta ere frogatzea. Horretarako behar dira ikastaroak izan aldira, bai profesionalentzat, bai jendearentzat, ze azkenean ere zirkua egiten ere, horrelako gauza bat sortzen da, ez bakarrik ikustean, geratzen zara hor ikusten, baina frogatzerakoan
beste gauza bat sentitzen duzu. Horrezagatik guretzat formakuntza oso garrantzitsua da eta arlo nagusi bat da gure jaialdian eta gure bizitzan zehar, hau da, zirko zaurre ere, zirko eskola bat da eta gu egunero ematen dugu hemen zirkua. Eta gainera zenolako izenekin, porque, a ver, Didachi Gilabert, ez dakit, horrelako maixu handi izatea, eskertzekoa, bueno, batez ere, afizionado bezala, esaten dut, ostras, izen potolok daude, ez bera bakarrik, baina pixkanaka errepasatzeko ladu ikastaro hauek, zer eskeniko digu Didachiak. Azkenean, guk beti gaude besteengan pentsatzen, hau da, zirkuaren munduan disiplina asko daude. Horien artean, guretzat malabareak oso garrantzitsuak dira. Eta ere, prestakuntza profesional bat izatea, garrantzitsua da ere gure ikuskizunentzat eta ere beste profesionalen ikuskizunentzat. Ze azkenean profesionaltasuna bilatzen ari gara. Eta horretarako behar dugu profesionalak, maisu profesionalak eta Didaken lana guretzat oso ona da eta horrezegatik erabaki dugu beraren diabolo ikastaroa egitea. Ze azkenean diaboloa asko gustatzen zaigu, bera oso ondo lan egiten du disiplina horretan eta horrezegatik gure jaialdian egongo da. Bai, bueno, eta aereok, ez dakit, aereoko ikastar bai amatorrentzako, bai profesionalentzako, hasiko gara profesionalentzako irakaslea, bueno, Silvana Santxiriko ere, oso aditua gai horietaz, eta pentsatzen dut altxor bat Euskal Herriko profesionalentzako, berarekin, nahiz eta trinkoa izan ikastaroa, seguro ez dugu guztia aterako zai, ez? Hori da, azkenean, oportunitate bat da, aukera izugarria berarekin lan egiteko, azkenean bera mail profesional batean lan egiten du eta beraren konozimenduak edo berak egin aldituen gauzak ikustea eta frogatzea ikastaro trinko batean, aukera izugarria da profesionalentzat. Eta nahi izugarrizko posa eman dit, ikustea hor Bego Peñaranda, etxekoa, bueno, ez dakit, oso ona ikusi eta askotan, proiektu ezberdinetan, eta beti kalitatezko maila handiko ikuskizunak. Eta, bueno, formakuntza, berak irakasten, erakusten bestei, berak barrun daukana. Berez, askotan esan deu, zirkoaren karrera akaso ez da hain luzea artista bezala, eta beti birziklatu behar gara, edo nola edoala, bai formakuntzan, edo bai laguntzen, edo sortzen, edo zuzentzen ikuskizunak, eta esango nukela, Bego Peñaranda irakasle bezala, referente bat izan hartu beharko dekuela. Hori da, guretzat da garrantzitsua beste, estatuko edo beste lekuko irakasleak ona etortzea, baina baita ere, gure artean dauden profesionalen materiala ere erabiltzea. Guretzat Bego oso garrantzitsua da, gure ikastaroetan lan egiten du egunero, eta berarekin jaialdian ikastaro trinko bat egitea, guretzat ere garrantzitsua zen, eta horrezegatik dago bera ere hemen. Eta abenduak 6, larun baten, beste zirko tailerra dago, Plaza del Gasen, hau pentsatzen dut, disiplina ezberdinekin osatuta, eta, bueno, zirko barrutik ezagutzeko, lehenengo aukera askorentzako, ez? Hori da, guretzat garrantzitsua da ere kultura demokratizatzea, hau da, kalera ateratzea eta jendea ezagutzea. Eta horretarako, beti egiten dugu zirku tailer bat, normalean guk lau disiplina lantzen ditugu, airekoak, malabareak, orekak eta akrobaziak, eta hor disiplina horiek egingo dira, eta da jendea joateko eta gozatzeko. Eta adibidez, mandez, nik parte hartu nahi dut, edo entzule batek, lekua dago oraindik, zer egin behar dugu, nola gerturatu ikasteko zuekin? Gure ikastaro trinkoetara etortzeko web horri aldean egin behar, izen emateak zabalik daude eta hor izen eman behar duzu, eta gero zirku tailerrera joateko bakarrik gerturatu. Azkenean da aktibitate doain,
eta jende guztiarentzat horregatik bakarrik da hor egotea larun bat horretan eta gozatzea. Ni naiz ausartuko, egia esan nire bizitzeko momentu honetan, ez dakit horrela aireko ikastaro bat egitera, ez dut nire burua hor ikusten, baina egia da, zirku gala batez gozatzen, hor, bai, irudikatzen dudala nire burua airean, baino hobeto, nik horrela kontsumitzaile bezala, naiz eta, kontsumitzaile hitza kulturon badakizu, ez zaigula asko gustatzen, baina nik hortxe begira, asko ez hobeto moldatuko naiz eta hori egiteko aukerak baditut, mai. Baita ez tasa bikoitza bezik eta tasan laukoitza. Leioan, Muskizen, Santurtzin eta Ermuan. Larun bat abenduak 13, igande abenduak 14, astelen abenduak 29 eta astarte abenduak 30. Hau da, aukera pila bat eta aitzakiarik ez da leire? Hori da, azkenean erabaki dugu hain zabalik egitea, jendea etortzeko eta zirkua ikusteko. Ni egondakoa naiz beste urtetan horrelako galatan eta benetan, zoragarria, opario da, komontxala bat, dastatzeko menua, juten zara eta ikusten dezu artista puskak, disiplina ezberdinetan, eta ateratzen zara noski, hau zabalik, eta gehiago ikusteko nahian. Igual, bi ardatz jarriko nituke zirkozaurre topaketan, bat izan daiteke topagune, artisten arteko topagunea bihurtzen dela, eta elkartzen zaretela, eta beste alde batetik, erakusleio hori, zirkoa esan duzun bezala demokratizatu, beharra dago indik, ez? Hori da, azkenean gu beti gaude profesionalengan pentsatzen, baita ere jendean pentsatzen, horrexegatik beti bi ardatz horiek daude, topaketa gune bezala, azkenean zirkua ere komunitatea delako eta beharrezkoa delako gure artean ere erlazio horiek sortzea eta mantentzea, eta beste alde batetik azkenean gure lana aurrera ateratzeko jendea behar dugu, eta jendea ere zirkua ezagutzeko desira du eta gainera ere nire ustez beharrezkoa da, azkenean zirkua ere gauza on asko ematen digu. Gozatu, eta, entzulentzako abendu osoa daukazu zirkoa, 6-8 formakuntza, ikastaro trinko hauek, eta gero 4 gala ezberdinak, sartu zirkozaurre web horrian, hor izango duzue informazio guztia, eta gozatu zirkoarekin gerturatu, zeren ez dakit, umen begirada sortarazi gai dira, gerturatzen zara eta zure aurpegia bihurtzen dara umen aurpegia. Gaur aurren eguna, nazioarteko eguna denez, ez dakit, espiritu hori berreskuratu beharko genuke. Hori da, azkenean zirkua mundu zoragarri bat da, eta ikusteko aukerarik onena nire ustez jaialdi hau da, azkenean ardatz asko daude, eta denok ezagutu aldugu gauza berri bat. Uste dute onaino daukagun tartea, eta onaino gaur Leire Garziarekin zirkozaurre topaketen inguruan egin beharreko bidea jarraituko dugu, zirkoarekin gozatzen, eta jarraitu zuek ere zirkoa egiten, Leire. Mila esker eta laizter arte. Eskerrik asko, agur! Entzuleok, bagoaz aurrera 11:25 minutu, oraindik gonbidatu gehiago izango ditugu, eguerdiko 12:00 bidean noski, baina hausnarketarako tarterik ere bai, Goiuri, ze atzo los domingos ikusi nun, eta ez dugu komentatu. Eta bakizu zer ez didazun komentatu? Lehen esan didazu, etxean gauza batekin dut eta gero esango dizuet. Entzuleok, momentu historikoa dau. Bale, Itxaron, zerbait egin duzu zure etxean, baina zerbait lehioak berritu edo horrelako zerbait, zer ikusi dauka horrekin? StreamYardean jarriko dut, gure ikusleek behintzat ikus dezaten. Segundu bat, zuk hori begiratzen duzun bitartean, nik jarriko dut hemen, zetxatean galdetzen digute, ea zirkoaren webgunea jar dezakegun, ze hementxe, idatzi bindiokarrek,
bezeroekin nengoen, eta ez dut apuntatu. Bai, hementxe. zirkozaurre.com, eta bertan topatuko duzue informazio guztia zetakazeta topaketen inguruan. Ados, hortxe daukazu ez, zirkozaurre.com elbidea. Goiuri, zer egin dudan etxean? Zerbait historikoa dela esan duzu, zuk etxean egin duzuna? Historikoa. Zuk esan duzu? Histerikoa. Nik esan dut Zuk esan duzu historikoa bai. Ez dut inoiz. A ber, baina pistaren bat eman. A ber, garaiarekin du zer ikusia. Bale, Gabonetako gauzak jarri dituzu. Gabonetako zuaitza piztu dut, Goiuri. Zer? Bai. Azaroaren 19an? Bai. Barkatu? Bai. Zu Gerrintx jauna zara? Bigoko alkatea da. Barkatu? Hemen duzue. Nolatan? Konturatu naiz, 3 urte daramatzala nire Gabonetako zuaitzak, hain minimalista da, hain ez dakit, gutxi du, dira 6 makil, hola, iruki forma egiten pixkanaka, gainean izar bat, eta antxe pareteko egurrezko zeatik, abetik, zutabetik zintzilika daukat, eta baditu 3 bombillatxo pila batzukin. Beraz, itzalita balin badaude, nire zenteratzen arbola hor dagoenik. Gaur, konturatu nahi sortze goela, piztu egingo dut, Goiuri pixka dola xaxatzeko. Goiuri pixka bat xaxatzeko. Osea, ez dut sinitzen. Azteko ze politia geratzen den, arrizko pareta horren aurka argitxo hoiekin eta Nez konturatzen hemen elementu oso xelebrak daudela. Hombre, ikusten dut nik Mexikoko txapela da hori? Bai hori atziri koparitu zidan, nire lagun mexikar batek. Ukelele bat? Hori Naiara Irazok ekarri zidan Istanbultik. Bale, liburu bat irikita dagoena hori liburua da? Edo disko bada, edo zer da? Bai, hori liburu bat da, duela gutxi oparitu didatena, baina ez dakit zehazki ze liburu den. Hala. Eta gero beste liburu bat, 2, 4, 5, lauzpabos liburu gehiago. Bai, hor baditut hainbat liburu, partituraren bat, eta bar, eta bai, behin lagun bateko oparitu zian ere, elur bide bat, izan zen, Gipuzkoako Foru Aldundiko egutegiaren irudietako bat, eta lagun batek hartu eta imprimitu zidan, badakielako nera amonaren abizena elurbide dela, eta bereziki maite dudala, amona eta abizena, eta hainbat kontu harekin, eta oparitu egin zidan. Beraz, aurre hartu dizut Goiuri, sentitzen dut. Aurre hartu didazu, hasteko nik ez dudalako aurten jarriko, inongo apaingarririk. Etziazu esan. Hori? Aurten ez da gertatuko. Jada nahiko matraka eman dut, baina etxez aldatzekotan nabil, eta ez dakit noiz gertatuko den etxe aldaketa hau. Eta orduan, ez dut, orain bizi naizen etxean, ez dut montatu nahi, segituan alde egin behar balin badut, montatuta kendu azkar baten egiteko, eta nola oraindik ez dakiten etxe berrira noiz joango naizen, ez dakit Gabonen aurretik edo Gabonen ostean izango den, eta orduan, pentsatu dut, mudantza bat nahiko eromena izaten dela, gauza hauekin hasteko. Eta orduan, aurten ez dut jarriko, eta aurten zuk bai. Eta uzten badizut nerea txiki-txikia dela? Izki zure etxean ondo dago. Baina, nik nahi dut, zuk zure etxean, ea espiritua sartzen zaizun barrura nola. Hori ez da gertatuko. Poltsatxo baten ekarriko. Ez, zuk hor ontsondo daukatzu inoak. Nik ez dut traste gehiago nahi, nire atzo hasi nintzen, bida gauza kontatuko izuet. Oraindik ez dakit noiz aldatuko naizen etxez. Izan daiteke 2 hilabete barru. Baina nik ikasi nuen, azkeneko etxe aldaketan, azkeneko mudantzan, nire antxirtek gehien eragiten zidan kontua zela gauza txikien mundu hori, ez? Ze etxe batetik bestera aldatu nituen sofa eta mailak eta ohea eta ispilu handia, hau da. Aldatu genizkizun, esan dugu. Hori da, gauza handienak, eta hala ere nik sentitzen nuen nire etxea beteta zegoela. Gauza txiki asko zeudelako eta nik pentsatzen nuen, nola da posible, jada ez dut oherik, ez dut sofarik, eta hala ere, etxe hau beteta dago lepo. Eta da, gauza txiki asko nituelako. Eta orduan, pentsatu nuen, Goiri, ikasi duzu, beti ikasten da zerbait, eta ikasi duzu, gauza bat txiki horiek estresatu egiten zaituztela, zergatik, naiz eta oraindik ez daukazun data, etxe zaldatzeko, zergatik ez zara hasten, gauza txiki horiek, behar ez dituzunak botatzen, oparitzen, edo kutxa txikietan sartzen, gero iristen denean eguna, aldatzen joateko. Eta atzo hasi nintzen, eta kutxa batean, jarri nituen. Atzo 2 multzo egin nituen. Batetik, kableak eta kargagailuak eta gauza teknologikoak,
Segurazki nire kableren bat izango duzu hor? Segurazki bat baino gehiago izango dut hor. Eta laborategiko kableren batera izango duzu? Zureak eta laborategikoak... Denak berdin kontsideratzen Denak duzu? berdin kontsideratzen ditut. Ez, dena ez da nirea. Nik uste dut laborategiko kable pare bat edukiko ditu dela. Bueno, kontua da, osatu nuela segitan horrelako kutsatxo hori, ze egia da, badauzkadala, ez dakit, orain dudan mugikorra rentzat ez dute balio, kargagailu horiek. Aurreko mugikorra rentzat ez da, baina aurretik edukin nuenaren zat, bai. Eta bada espada, gordeta dauzkat. Eta atzo ere pentsatzen nuen, bueno, kable hau agian egunen batean ondo etorriko zait, agian norbaitek eskatzen dit USB-C bat, eta gero USB normal edo ez dakit zer duena, bazparek gorde egingo dut. Smartwatch honen kargagailu ere, hori ere gorde egingo dut, eta horrela segituan osatu nuen kutxa bat. Eta beste kutxa batean hasi nintzen inauterietako gauza randomak sartzen. Eta hor denetarik dago. Ze hasi nintzen eta esaten nuen, klaro, hemen nola sailkatzen dira gauza hauek, ze sartu nituen, adibidez, pañuelo batzuk, sartu nuen gezurretazko mikrofono bat, sartu nituen belarritako gorri erraldoi batzuk, sartu nituen lehengo urtean erabili nituen plastikozko pintza batzuk, ze agian datorren urtean beste mozorro baterako erabilgarriak izango dira, eta hasi nintzen kutsak osatzen, eta aitortu behar dizut, inautirietako gauza gehiegi dauzkadala atzo konturatu nintzela. Bueno, ez dakit gehiegi denitza. Inauterietako gauzak inoiz ez dira gehiegi. Hori egia da, baina asko nituela konturatu nintzen. Eta horixe. Beraz, Inigo, zure gabonetako kontuak ez ekarri niri, ez daukatelako lekurik nik etxean gauza gehiago gordetzeko. Zer Grinch zauden, de repente, ez? Ez dala? Fiskat Grinch zaude, Bueno, ez nago Grinch eta gainera badakizu zer? Pozik nagola ze ikusi dut nere herrian hasi direla argi, gorka ixo. Nahi gabigo dut, market. Gorka, mesedez. Gorkari ere Grinch izatea pegatzen dio. Pixka bat, gabonen aurka egotea pixka bat pegatzen dio. Bai, igual inoiz olentzero itxura hartu izana. Ez, nik Grinch itxura hartzen diot. Esan nahi nuena da, ikusi dudala nere herrian hasi direla argiak jartzen horiendik ez daude piztuta, baino hasi jarrita daudela, eta berrikuntza bat ikusi dut. Lehen, bazegoela argi erraldoi bat olentzeroren aurpegia zuena, eta orain, ondoan, marido mingi daukala. Eta argietan ere, begira, bagoazela pixkanaka, emakumei ikusgarritasuna ematen naizu. Pozik nago. Baita ni ere, baina nahi nuen zurekin pixkat hitz egin Los Domingosen inguruan. Bale, zer. Spoilerik egin gabe. Zergatik. Ze, atzu ikusi nuen azkenean, kosta zait ikustea. Bale, spoilerrik egin gabe oso zaila da aipatzea. Zer aipatu nahi didazu? Galetu nahi nizun. Bai. Ea jasoko duen Patricia López Arnaizek, bere bigarren Goya saria? Jasoko du. Patricia López Arnaizek, aktore onenaren Goya saria. Blankak jasoko du aktore berri saria. Nagore Aranburuk jasoko du taldeko aktore onenaren saria, eta aktore onenaren gizonezko saria Soroizek Maspalomasengatik. Beraz, uste dut, Goya sarietan... Eta taldekoa Kandido Urangak ezin du jaso gizonezkotan? Hori ez dakit, ja. Hori ez dakit. Nei Maspalomaseko Kandido irudiz ez zait oso erraldoi ere. Hori ez dakit. Eta film honenaren borrokan, Maspalomas egongo da? Los Domingos egongo da? Sirat? 2025 da Sirat baita ere. Sirat egongo da. Bueno... Pentsa, nik hausnarketa bat atera nuen, baina... Kaso, bai da gaur goizan esan didazuna, Juri. Nik irakurri nuen kritika bat eta zela nolabait, kristautasunaren eta sekta religiosoaren, sekta kristauaren, olako zuritze bat egin zezakela. Eta ni atera nintzen zinetik justu kontrakoa ikusten. Denbora guztian sekta bat ikusten nuen, eta pixkat, iaia sektari kritika sotila balitz bezala. Baina, kontua da... Esan bai. Nik uste dut alaudak egin duena dela maixuki neurtu duela dena milimetrora. Zu ez bazara fededuna joango zara pelikula hori ikustera eta 17 urteko neska batek esaten duenean moja, klausurako moja izan nahi duela, zuri irudituko zaizu hori sekta bat dela, baina zu fededuna bazara eta joaten zara ikustera Los Domingos eta ikusten duzu neska honen introspekzio espirituala, pentsatuko duzula, ze ondo eta begira monja izan nahi duela eta beste dozein aukera bezain zilegi da hau
eta begira ze ondo, eta begira gainera batzuek edo bestek nola tratatzen duten, eta begira, ze gauzat esango dizut, niri, eta aipatu nuen hemen, niri beldurrezko pelikula bat iruditu zait. Nagore Aranburuk beldur handia ematen du. Baina, beste gauzat esan behar dizut, beldurrezko ematen didan gizon batek esan du asko gustatu zaiola. Munilla jaunak, Munilla apezpikoak esan du, Los Domingos izugarri gustatu zaiola. Beraz, uste dut, neurtuta dagoela hain justu zu ateratzeko, sortzeko bi gauza horiek. Batzuentzat, ze egia da orain, zuen 17 urteko lehen gusina batek esango lizue monja sartuko naizela, egia da familia askotan egongo dela, batzuk ados egongo direla eta beste kontra egongo direla, eta hori horrela da, eta uste dut maixuki lortu duela banaketa hori egiten. Egin dezake parentesia, etorri zai burura goieri guan dela aste beteo bi aste egin zenune izaro, barkatu ez, Rosaliari buruzko zea, kristauta, eta atera zala hor korte bat, kazetari batek galdetzen moja klausura bati, zuk zer egiten duzu denbora librean. Amez gaiztok eta guzti izan dut esaldi horrekin jonintzen etxera, buklean nire buruan esaldi hori, osea, klausura moja batik galdetzea, zer egiten dezuzture denbora librean, Pulitzer saria kazetari horrenako mesedez. Entzuleok goizeko 11:37 minutu dira, eta aurrera egingo dugu, gure gaurko azken gonbidatuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta oso gai interesgarriarekin gainera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idatzi ditut bikantu, baina gaur ez ditut oroitu. Minak aldatzen gaitu, baina gela beretik ari natzaizu. Ari natzaizu. Azaroaren 20 da. Gabonak gertu daude, eta Olentzero eta Maridomingi hasi dira opariak prestatzen. Haur askok ziur naiz eskarien zerrendan txakurtxo edo katutxo bat jarriko dute. Ume askoren ametsa izan ohi da, nirea behintzat bazen. Hala ere, behin eta berriz eskatzen nuen txakur hori ez zen sekula iritsi. Agian oberako izan zen, ez baita txantxetako kontua. Baina nik beti argudiatzen nuen beharrezkoa zela, txakurtxo bat haur baten bizitzan beti dela ona. Baina, hala alda? INMA proiektuko ikerkuntza talde batek aztertu du bizitzako lehen urteetan maskoten presentziak aurren garapen emozionalarekin eta jokabide mailako garapenarekin zein lotura duen. Ainara Handiarena iaritu da ikerlari lan horietan eta telefonoaren beste aldean dugu, ze hainbat galdera egin nahi dizkiogu. Egunon, Ainara? Kaixo, egunon. Ainara, zuko Olentzero hori eskatzen zenion txakurtxo bat? Bai, askotan. Bai, nik ere, nire kasuan etzen inoiz iritsi eta agian horregatik egin zait ainera kargarria zuen ikerketa hau galdetu nahi nizuke lehenik eta behin zer bultzatu zaitu zen haurtzaroan maskotak edukitzearen eta aurren garapen emozionalen arteko harreman hau ikertzera. Zergatik gai hau? Bai, igual pixkat kontestuan jarri berdez, ni eta, ikerketa honetako beste ikertzaileak ere INMA proiektuko ikertzailea gea. Eta INMA proiektua erderaz infantzia y medio ambiente proiektua da, eta, bere helburu nagusia da, haurtzaroko altagai, gertakari eta esposizio ezberdin askok, aurren garapenean duten efektua zertzea, ez? Eta, aldagai kontestu horien artean, adibidez, familia edo txeko kontestua zertu izan dugu, eta, txeko kontestu horren barruan, egon daiteken ezaugarri bat, da, maskoten presentzia, ez? Eta, kasu honetan, datu horiekin egin dugu ikerketa.
Eta azalduko zen iguke nola aztertu dituzen datu hauek, hau da, ez dakit zenbat familiek parte hartu duten, edo nola jarri zareten harremanetan beraiekin eta aurrekin? Bai, ikerketa jantzontan, bai, 2000 familiak hartu dute parte, Gipuzkoako familia asko, baina baita Valentziakoak, Asturiakoak eta Kataluniakoak bai, eta familia guzti hauek dira, INMA proiektu honetako familiak, ez? Familia hauekin aspaldi, ja 20 urte jarri ginen harremanetan, 10 haurdun zeudenean, eta ordu ezkozik zautitugu familia hauek, eta jungen momentu ezberdinetan badatu ezberdinak jasotzen. Eta, hola poliki-poliki, baina ja dazkatea 17 urte, eta, informazio ezberdinak dakagu. Ze bitxia, izan zarete, seme alaba hauen bizitzetan konstante bat, nola baita esateko? Bai, familia askotan, bai. Hola, bai. Ikerketa hau egiterakoan, pentsatzen dut, ikerketa guztietan bezala oztoporen batero topatuko zenutela. Zein izan da, kasu honetan horrela oztopo nagusia? Bagian, azaldu duten betela, luzerako ikerketa bat izan da, ez? Ordunalditik, urte asko pasadia, eta gaina junga, momentu ezberdinetan, ordunaldian, jaiotan, urtebetekin, laurtekin, informazioa jasotzen. Eta honek dakarren oztopo nagusia, ondorio nagusia, eta ohikoa ere bai da, hilkortasun esperimentala deitzen dioguna, ez? Familia batzuk, bidean, utzi diotela parte hartzeari, eta, hori izaten da, ez? Luzerako ikerketetan, eta gurean ere bai gertatu dena, baina onaldare familia askok jarraitzen dute. Oinarritu... Bai, izan, barkatu, jarraitu. Eta hemendikan beti aprobetxatu dugu, eskerrak emateko, ez? Badakigu, behien atletika, esportzu badela, ez? Jarraitzea, eta gure galdera guztiak erantzutea, bain eta berriz, eta aprobetxatzen dut, eskerrak emateko berriz. Noski bai, horrela guretzat ere ez, nahiz eta ez parte hartu, eta gu, nahiz eta zientzialariak izan, horrelako emaitza interesgarriak aurkitzeko aukera ematen digu, gero sartuko gara sakonago, baina galdetu nahi nizun, ea, zuri zer karritu zaituen gehien pertsonalki, gertatu den ikerketa honetan, espero, etzen nuen emaitzaren bat. Pertsonalki, joan esan dut bezala, nahi txakurrak asko gustatzen zezki, txikitan eskatzen nuen, gaur egun txakurra dakat, eta, ez pertsonalki bakarrik, baizik eta aurreko ikerketek maitza horiek topatu zituztelako, ez, askotan, ikusi da, baiet txakurrek datakela, efektu positibo bat, ez, aurren ongizatean, ordan, gure kasuan ez dugu topatu txarra denik, baizik ez dugu efektu horiek topatu, eta, honek harritu dit, alde batetik, bai. Agertu da, ez zezuela, efekturik nabaritu, baina bai badago hor kasuren bat katuentzat 4-5 urterekin katua izateak baduela emozio edo jokabide sintomen igoera txiki bat zergatik izan daiteke hori, hipotesirik edo baduzue? Hori da, bi emaitza nagusi topatu ditugu, bat izango ditzaki orain aipatu dezuna, ez? Aztertu ditugu animali mota ezberdinak, momentu ezberdinetan, eta gero, aurren ongizate emozionala, eta ikusi dugu errazio txiki bat, 4-5 urtekin katu aukitzea, eta hori sintoma emozionalekin, ez? Emaitza, deigarria ez dakit den, beste ikerketa batzutan ere topatu dute, lehenengo gauza garbigatu berdela dela hori, errazio txiki bat, eta gaina, kontu zen hartu behar dela, esan dut, 2000 familiak hartu dutera parte, ikerketan, eta 2000 familia batatikan, katua zekaten, 146 familiak, baina 4-5 urtekin katua etxean eukitzea, eta ez aurretik, bakarrik 37 familien kasua izan da, orduan, hain lagin txikiarekin topatutako erlazio bat, beti hartu behar da, hori ez, kontuz, eta ezin dia, ondorio ondiak atea horrekin. Hori, nire ustez, ideia garrantzitsuena, eta gero hipotesiak, literaturan ideia ezberdina daude, ez, alde batetik igual gure aldetik ez dugula, neurtu dugu, maskota edukatu izatea 4-5 urtekin, baino ez, agian zer erlazio motazakan maskota horrekin, edo adibidez, maskota hori noiz zendu zen, edo beste datu batzuk, erlazio horren atzean egon daitezkenak eta ez dugunak neurtu. Eta gero, literaturan ere badaude hipotesi batzuk, agian, katua dakaten gurasoen perfila edo izan daitezkela guraso batzuk, igual gehiago kezkatzen dianak, orduan beraien semen inguruan galdetzen diozunean, agian
ematen dizuten informazioan badagola kezka gehiago, ez? Orduan, hipotesiak ezberdinak dira, baina batez ere ideia hori laginaren tamaina ez, kontutan hartuta, ezin dela orokortasun handirik egin. Bale, orduan, hemen dagoen txakur versus katu burruka historiko hau amaitzeko ez zigu balio ikerketak. Ez, honek kasu enten ez, literatura asko daude, baina ez nahi ideia hori transmititu. Ize, esaten dut ni izan izelako beti ni oso txakurtzalea naiz, eta beti txakurren defendatzaia, eta lagunen batek esaten badu, nik nahiago ditut katuak, beti hortxe eritzen gara, baina nola da posible, txakurrak katuak baino asko zobeak dira, edo katuak txakurrak baino hobeak, beti horrela burrukan ibiltzen garelako. Nik uste hori mantenduko den, ez izango dela. Azkenean, hor eraginten duten faktore asko daude. Dago aurraren izaera, katuaren edo txakurraren izaera, gurasoek ez, zenbaterainoko, erlazio aukita mantentzen, zenbat uzten dioten zaintzea edo ez, hainbeste faktorek eragiten dute, azkenean zaila dela, ez? Ondorio txuri edo bezakateatzea. Hala ere, uste dut ez duzuela ebidentzeriak topatu maskota izateak ondorio negatiboak izan ditzakela esaten duenik, ezta? Ez, gure ikerketan ez dugu emaitza diktopatu olakorik. Orokorrean egia da, ikerketa gehien erlazio positiboa topatzen dutela, bai garapen emozionalako eta baita kognitiborako ere bai. Egia da ere bai igual ikerketa gehienak igual aur pixkat helduagoetan egin diala, edo nerabetan, eta orokorrean topatzen dian emaitza positiboak dira. Ikerketa munduan beti daude emaitza ezberdinak, eta badaude ikerketak erlaziorik topatzen ez dutenak, eta batzuk ere bai erlazio negatibo bat. Orduan, inberdena da, aztertuz kasu bakoitzan zergatik izan daiteke. Eta orain, baduzue asmoa hildo honetatik jarraitzeko, edo beste ikergai batzui helduko diezue? Asmoa jarraitza da, esan duten bezala azkenean, nola ikusi, informazio gehiago dakagu, beste ditzako beste momentu batzutan ere ikusi ditugu, eta jarraituko dugu. Eskerrik asko Ainara gurekin kafe virtual hau hartzeko tartea hartu izanagatik, asko oso interesgarria iruditu zaigu ikerketa, eta jarraituko dizugu pista jakiteko, ea zer gehiago topatzen duzuen. Eskerrik asko, agur. Zenbat okupatzen du uki ezin denak. Ola Jentziarte eta Nacho de Feliperen arteko zenbat okupatzen du hurrengo minutuak egiteko entzuleok eta segituan gara zuekin, eguerdiko 12:00 azken txampa gozatzeko. Enohatzea presidentearenean ez dut toki bera ezin du eduki adarren aitzinean zaldiaren lasterrean edo bortxazko bakar dadean. ¡Opa, Nacho! Lagunen hauetan, gorraren eskuetan, ez dut toki bera, eta ez nuke nahi, amaren bularren, komisaldegian edo, zure aurikularretan, bularrean kuskada.
txikia alde mundura utziz nere gorputza bizitzen lasai bezain adi bezain lasai eman dezan berak gainerako lurretan gainerako lurretan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gainetik aurrera egunetaraino. Gogoan izango duzu esaldi hau. Handik urte askotara, fusilamendu tropelaren aurrean, Aureliano Buendia koronelak gogoan izango zuen aitak izotza ezagutzera eraman zuen arratsalde urrunura. Imaginatzen duzu badagoela izotza, badagoela elurra, inoiz ikusi ez duen munduaren biztanlego oso handi bat. Badago, biztanlego bat, eta itsasoa ikusi ez duena. Baita ere. Ni gogoan dut nire amonak kontatu zidanean lehenengo aldiz itsasoa ikusi zueneko ura, eta begira, nire amona Gipuzkoarra zela. Baina... Ja, marka da, Baina marketetan zenbat... Bueno, Naparroko mugakoa. Bai, nire amona berastegikoa, berastegi da, Gipuzkoatik Naparrora azkeneko herria da. Bai, Leitza aurretik azken, ez? Hori da, eta Areso aurretik azken, da? Areso aurretik. Eta egia esan, nire amona itsasoa, ez zuen ikusi 2 urte edo 5 urte zituenean, aurrerago ikusi zuen. Berastegitik Donostiara joatea garaiaietan, etzen orain bezala, egia da, gauzak asko aldatu direla hamarkada gutxitan, eta noiz edo noiz aipatu izan dut hemen, asko gustatu zitzaidala behin gizon batek esan zuena, duela urte batzuk, eta orain ez dut gogoan hori izan zen, baina esan zuen, nik sentitzen dut, ez ditudala 80 urte, nik sentitzen dut 300 urte ditudala, nik ezagutu dudalako etxeko sukaldea berotzen behi muturrekin, eta ezagutu dudalako internet mugikorrean. Eta horrez bi ideia hoien artean, da etxean kalefazioaren ordez behiekin berotzen zenean sukaldea, eta orain internet mugikorrean berak esaten zuen hau ez direla 80 urte batetik bestera, 300 direla, naiz eta benetan gutxiago izan diren, baina sentsazio hori iruditzen zait izugarria eta oso benetakoa, ez? Belaunaldiekin gauzak zenbat aldatu diren erakusten diguna, baina bai egongo da elurrik ikusi ez duenik, eta egongo da jaio berriren bat, azkeneko hilabetetan jaio dena, eta orduan elurra ez duena ikusi, adibidez. Eta barkatu baino alderantzizkoa bai, porque atzo irakurri nuen Atauniker elkarteak, ataundarrak diote, ataunen badago oraindik gizakiak zapaldu gabeko lekurik. Hainbesteko bazulo sarea dago barrutik, eta badaude bai, lurralde ez dakit, leku asko gizonak oraindik ez dutela zapaldu, ez? Kurioso bai. Egia da. Nik ez dut gogoan elurra adibidez lehenengo aldiz, noiz ikusi nuen baditut argazkiak, nire gurasoetxean badaude ni umean nintzenean, ni oso txikia eta elurretan jolasean nire anaiarekin, eta horrelako argazkitxoak baditut, baina ez dut gogoan, baina egia da, aizue, gaur edo bihar, norbaitek lehenengo aldiz ikusiko duela elurra, ze nik aipatu nizuen duela egun batzuk, el Brujo del Goierrik esan zuela, azaroaren 20an elurra egingo zuela 600 metrotara, eta gaur azaroako 20 da, eta bixu horia dago hemen ostegun eta ostiral honetan elurragatik, hainbat txokotan, Euskal Herriko hainbat txokotan. Araba inguruan asko, Gasteizko hiri osoan, Agurainen,
Gipuzkoan ere Arrasate, Beasain, Tolosa, Leitza inguru horrek guztiak ere ostiralean goizeko 7:00 elurra ematen du. Horrek ez esan nahi zurituko duenik, hori beste kontua da, zuritu akaso gora egingo du, baina bai, inguru horretan guztian elur prebizioa dago baita, Naparro Herriberaruntz eta Faia inguruan. Nik irakurri dut, Iruñeko udalak esan duela prest dituela 350 tona gatz. Prest daudela beraien elurten jarduera plana dela eta, izotzaren izotza espero delako eta izotzarentzako gizuek gatza erabiltzen dela eta gatz ugari. Bai, Iruñean ostirale guerdirako elurra mara, hori dio horrikuspenak, arratsaleko ordu batak inguru elurretan izango dela Iruña. Bai, goizaldean gaurtik biharko gauean nonbait, Araba eta Gipuzkoako hainbat zonetan, baina bai, hortxe ibiliko da, elur busti eta elurraren dantzan, goizeko 4:00 Iruñan elurra ematen du, beraz, elur festa datorkigu. Haze sentsazio nostalgikoa, sartu zaidan oraintxe bertan, sentsazio ederra, umea izan, elurra egin duela ikusi, eta kezkatzeak eskola badagoen, ez dagoen, eskolarako errepidea itxita dagoen edo ez dagoen, 11:00 orduan elur bolak egiteko aukera izango dugun ala ez, sentsazio hori ederra izaten zen, pixka bat errutinatik ateratzen zaituelako elurrak ez, eta txikia zarenean errutinatik ateratze hori gainera beti oso guaia delako. Aizue, beidaz, ez dakite, Inigok piztu du bere gabonetako pinua eta beidaz segertatu da, ez dakite, igual brujo goierri, igual brujo Tolosaldea haukago hemen, I have the power! Tolosako aztia. Mira, gaur afaltzen amaitu eta elurretan izango gara euskaldun asko. Zer dutan afaltzen duzu? Horren arabera. Baina afal oste gidorretan, ostegunetik ostiralerako mugan, elurra, hori diote horrikuspenek, eta Euskal Herriko txoko askotan gainera, Kantaurea ere isurialdean ez hainbeste, baina barnekaldera jota, bai Araba, bai Gipuzkoa, Naparroa, Baxe Naparroa, eta esango nuke Zuberoan ere elurra horrikuspena dagoela, Lapurdin ez dut ikusten, baina tira, oso zehatzari nahi zen botatzen. Gauza bat egingo dugu, hemendik hilabete batzuk barru, beroa faltan botatzen dugunean, edo nahi dugunean jada giro euskalduna ez, uda giroa izatea, Inigo esango dizugu jartzeko paretean, ezakit. Itzali pinua. Edo pinua itzali eta ikusiko dugu. Badagizu, badago aplikazio bat, gainera Jon Lize, gure entzule batek gomendatu zidana, Blue Meteo, eta esaten dizu eguzki gertukoena ze distantziara daukazun. Bueno, eguzki gertukoena. Lurrazaleko ze ere mutan daukazun eguzki esposizioak gertuen. Eta ni joan danago Burgos aldera ordu terdira kotxez eguzkia zegoelako, ari jarraituta, eta horrelakoak egiten ditut egia esan. Baina oraintxe ondo nabile, euri eta negu giro honetan, gustora egingo ditut egun batzuk. Gero, negua kaso luze egingo zaigu, baina tira, bejonde jola neguari. Negua behar du herri honek, nolait, negua negu izateko eta herria herri izateko. Agurtzeko ordua iritsi zaigu entzuleok eguerdiko 12 bueltan Mai Gorostiaga Pozo datorren aster arte. Plazer bat, gozatu elurrelekin. Goiure Zeizarandia bihar arte. Agur. Eta entzuleok zuek ere plazer baduzue, gu goizeko 10:05 hementsi izango gara zuekin bigarren kafea hartzeko prest, orain informazioaren txanda, naiz irratian zaindu asko, eta kontu zibili, elur, euri eta giro honekin, errepidetan ibili behar baduzue, batez ere. Zaindu asko, bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.